EU herrian gaude, eta hemen duzu ze toki polita, herri polita, eta bueno, EUko ortegia, eta horratzean Kinto Realeko mendekatea edo zonalde polit bat, ez. Kinto Real nahiko oso paraje handia da zabala naiz, eta esain ezaguna, hasten da hor baztan aldean, hartzen du Aldiudeko Bailara, hemengo bai, Ieugi, Esteribar, Erroibar, Sorogain eta Orreagaraino iristen da, ez. Hemendik Iruñeko jendea urtegi honetan hartzen du ura, eta bueno, gero bain oso denboraldian gaude eta hor goian bada oso toki polita, Nafarroako honenetako bat, ez. Oso kristarientzako, ez. Eta bueno, gero fabrika de armasen, bain ari dira dana berritzen, dana konpontzen, dana txukuntzen, eta bueno, oso fabrika berezia da, ez. Jendea ezagutzen du askoz gehiago Orbaizetako fabrika de armas, baina bueno, hemengoa Orbaizetako baina zaharragoa da. Bueno, ikusten duzun bezala, gaztamendu badira nahiko zaharrak eta gazteak eta handiak eta bueno, oso zonalde polita da gaztainak hartzeko eta bueno, badira bai abetoak, baina batez ere pagoak dira zuhaitz mota dauden gehienak, ez. Normalean, hemengo parajea oso badira gaztainak eta, bueno, pondiozale eta xixazale batotzen dira haunitz, ez da. Aurten oso denboraldi ona eta, bueno, pondiozale asko torri dira ona, ez da. Udazkenean oso itxura polita hartzen du pagadia eta, bueno, bain hasi da kolore berezi hori hartzen eta, bueno, oso era berezia eta polita. Kintoa zen impuesto bat, ez. Iparraldeko jendea ekarri zituen ganadua bai behorrak, behiak eta ardiak eta orduan horren zuten Nafarroako jendeari impuesto bat, Kinto, ez. Eta orduan hortik ateratzen da hemengo mendiko izena. Bueno, hemen ibilbide asko dituzu, aukera asko egun non pasatzeko, ez. Bai iparralde aldean, bai hegoalde aldea, Eugi aldean, Baztan aldea, Europera aldea, Sorogain aldea, ikusten duzu ze nolako parajea daukagu eta, bueno, proposamena da bakarri hona etortzea eta disfrutatzea, ez.